Orain arte, konposatu bitarretatik oxigenoak eta hidrogenoak egiten dituzten konposatu bitarrak aztertu ditugu. Orain hasiko gara metal ez-metalek sortzen dituzten konposatuekin. Horiek gatzak sortuko dituzte eta ez-metalek ere gatzak sortuko dituzte eta hau hurrengo azalpenean ikusiko dugu. Goazen metal ez-metal lotura horietan sortzen diren gatzak nola izendatzen diren eta formulak nola ateratzen diren. Hauek egiteko ez-metalak valentzia negatiboa eroango du, valentzia taulan dugun ez-metalen valentzia negatiboa, eta metalak ekartzen dituen ohiko valentziak. Ez-metalari uro atxizkia jarriko diogu eta metalari hipo, oso, oso, iko eta periko ekartzen dituen valentzien arabera. Adibide batzuk ikusiko ditugu beti bezala. Burdina eta kloroa elkar lotu egiten badira, kloroak ekarriko du -1 valentzia eta burdinak ekarri ditzake 2 edo 3 valentzia. Kasu honetan, honek -1 dituenez eta hemen 3 agertzen direnez, horrek esan nahi du burdinak etortzen dala 3 valentzia horrekin. Nola izendatuko genuke hau? Kloruro ferriko, ez-metalari uro eta metalari dagokion valentziaren araberako atxizkia, 2 valentzia dauzenez oso edo iko izango dira, kasu honetan valentziarik handiena denez iko izango da, eta horrela izena izango zen kloruro ferriko. Burdin 3 kloruro eta burdin trikloruro. Burdinak 2 valentzia ekarriko bazuen, kloruro ferroso, burdin 2 kloruro eta burdin dikloruro izango zan izena. Beruna eta fluorra elkar lotu egiten badira, fluorrak ekarriko du bere valentzia -1, eta berunak ekarri ahal ditu 2 edo 4 valentzia. Kasu honetan 2 valentzia ekartzen duenez, valentziarik txikiena da eta oso erabiliko dugu. Fluoruro plumboso, ez metala uro, metala eta valentziaren arabera oso, fluoruro plumboso, berun 2 fluoruro, berun difluoruro. Urrea eta iodoa elkar lotu egiten badira, iodoak valentzia -1 ekarriko du eta urreak ekarri ditzake 1 edo 3. Kasu honetan 3 dakarrenez, ioduro auriko, urrea 3 ioduro eta urre triioduro. Eta horrela, ez-metalek ekarri dezakete valentzia -1, -2, -3, valentzia taulan etortzen dan valentzia negatiboa erabiliko dugu ez-metalekin. Ados? Aurrera.